argazkilaria, nik esango nuke argazkilarizaren teknikak erabiltzen ditutela ba, proiektu ezberdinak garatzeko. Eta azken aldin eta kasu honetan bereziki funtzio sozialak dituzten proiektuak aurrera ateratzeko erabiltzen eta argazkilaritza iruditzen zaidalako azkenean sormena dela kanal bat gauzak mugitzeko. Ba, jaso nun proposamena izan duzan egitea murala handi bat Astigarragako emakumeon plaza berria izango dan hortan, ez? Neko hasieratikan garbi ikuste genuen prozesuak parte hartzailea izan behartzula. Hasieran hartu zuten parte edo izena eman zuten 240 emakumeek deialdi atera eta 4 egunetan edo seitu. Hasi ginen argazki saioak egiten, hasieran 15-20ko taldetan. Argazki saiotan saiatu gea dinamizatzen. Gure helburua izan du da, pixkat magia sortzea, energia, esan duguna. Eta, bueno, netzako hortan imprescindiblea izan da, gu mugimenduan jartzen. Orduan, ariketa oso sinpletatik, egin salto txiki bat. Eta, bueno, salto txiki batetik geho besua luzatu, geho bota bukaeran ja, bueno, poderosa total, ez? Orduan, egia esan, uzkurtuta etorri dala jendia, baina lortu degula, pixka jendia martxan jarrita, bai? Oso modu naturalian pasada eta jendia esan oso eskertua ez dakit, ondo pasatu. Saiatu gea adin ezberdinetako emakumeak sartzen, limiteak jartzen dituzten emakumeak adierazten ere bai. Indarra, goxotasuna, osea, kontraste, energia kontraste ezberdinak. Eta aliketa zabalena zehaztea, eh? Badago Astigarragan aritu zizena duen kolektibo bat, bueno, lan handia egin duna, emakumeen aurkako indarkeria salatuz, emakume kolektiboekin eta emakumearen inguruan lan handia egin duen kolektibo bat gainea, txiki ez izan zerbait oin mundu guztira zabaldu den proiektu bat da. Eta bueno, kolektibo honek matazak egiten ditu eta mataza horiek ere adierazi dira mural hortan. Eta bueno, azkenean argazkiak egiteko, erabili ditut bai argazki kamara digitalak eta probatu dut baita ere kamara analogikoekin lana egiten. Kamara analogiko interbenitu edo tunetuekin. Egia esan, diseinuaren zatia oso komplejua izan da oso laboriosoa. Eta, bueno, azkenian pieza gora, pieza bera, eskubiago, horiago, urdinago, moreago, bueno, hortxe ibili gea burrukan. Eta, bueno, planteatu da diseinu bat. Asmoa zen pixka bat diseinu horrekin esperimentatzea. Eta, bueno, ze eskuzko tasun pixka tematea eta horregatikan Iñaki Rifaterra litografoarekin kolaboratu dut. Egin nola baitera hitu ginen kolorekin eta pigmentoekin esperimentatzen. Eta, bueno, eman genion gure buruari aukera esperimentatzeko litografiarekin. Eta, bueno, emaitzak etzian izan aurreikusi genitunak, eta, bueno, azkenean egin genuen diseinu originalarekin egin dugu aurrera. Eta, bueno, orain kristalean serigrafiatuko da. Irudia kristalean inkurustatuta joango da. Orduan, bueno, azkenean aukera aurrera hartu zen, azkenean nahi degulako irautea, ez? Muralak denbora. Eta, bueno, kriston lana izango da baita ere, azkenean 45 metro dira, orduan inbartia ez dihoa dena segido, zatika joango da, montatu behar da kristala baita ere, irudiak jarraipena izateko. Azkenean, bueno, irudiak ez dira baldosa individualak, oza, jarraipen badaukare bai. Pentsatu nahi dut, muralak transmitituko dula Astigarragan bizitzen,
lantzen ari dan prozesu hori, eta nik esango nuke dela ilusioa momentu honetan. Jendeak bere sentitzea murala, hori gustuko litzaidake, horretarako egina dago, oza, murala denontzako da, denona da, denon artean egin dugu. Eta espero dut, bueno, ba, hori, ilusio hori piztea, eta gogo hori piztea, eta identifikazio hori piztea emakume eta gizonen artean. Kaixo, egun on guztioi, eta mila esker gaurko ekitaldira etortzeagatik. Gaurko inaugurazioa ez da plaza soil baten inaugurazioa, baizik eta identitate, energia eta emakumeen aniztasuna simbolizatzen dituen plazaren inaugurazioa. Mila esker, bertan parte hartu zenuten emakume guztioi. Gracias a todas las mujeres de Astigarraga. Eta bueno, balio bezala plaza honek, ba, herri honetan, momentu honetan, bizitzen ari dan, ba, indar hori bideratzeko eta biltzeko. Eskerrik asko.